Pentsiodunek azken 2 urteotan egindako mobilizazio indartsuek erakutsi dute zein sakonak diren pentsio sistema publikoaren krisiaren sustraiak. Krisi hori hobetu ulertzeko gakoak zehatu ditu Jon Fernandez, Berria egunkariko kazetariak Aldeka bildumaren Pentsioen geroa liburuan. Pentsioen geroa liburuak egiten duena da argazki bat edo, momentuan pentsio sistema zelan dagoen eta ze gabezia daukan, eta pentsio sistemen krisia edo deitzen den horren arrazoiak eta sustraiak bizkat aztertzen dira. Jende askorekin hitz egin dut, liburu hau osatzeko, elkarrizketa desente egin ditut, eta bizkat horietan oinarritzen da liburua pentsiodunak, ekonomistak, soziologoak, eta bueno, bizkat da etorkizunera begira, gogoeta egiten dute, zelan zer etorkizun izan dezaken pentsio sistemak, eta ze aukera dauden, eta ze zailtasun baita ere, ez? Azken baten kazetaritza lan bada, orduan da egunkarian egindako lanaren jarraipen natural bat, formato luzeagoan, eta behar bada jende gehiagorekin hitz egin da, baina bai da kazetaritza lan bat. Ekainaren 25ean, ostegunez, jendaurrean aurkeztuko du lan hori, Martin Ugalde foroan, Andoainen. Garai oso berezia da, eta mantendu behar da segurtasuna, eta Martin Ugalden egingo dugu liburuaren aurkezpena, distantziak eta segurtasunak bermatuta. Bertan esplikatuko dugu hemen jasotzen diren gakoak eta eztabaidak zeintzuk diren, eta publikoan bertan borondatea badago eta aukera badago eztabaida bat edo konversazio bat sortzeko pentsioen inguruan, hori da asmoa. Andoaineko aurkezpenaz gain beste 2 egingo ditugu, bat Bilbon, uztailaren 1ean, boluntaretoan arratsaldeko 5:00 eta beste bat egingo dugu Ondarroan, uztailaren 2ean, arratsaldeko 7:00, Kofradizarrean.